forutarra. Horrein dela 60 urte eta gizena baserria zen. Baserritarrak. Hasi zen, sasoi hortan hasi ziren gazteak eta lana egiten Gernikan, baziren entrepresa batzuk edo industria apur bat, eta egitezan lan, baina gehien bat baserrian gurasoak eta seme nagusiena edo bintzat bat edo bi lanean. Gero gazteagoak topate zuen bere bizia edo Gernikan edo Ameriketara edo lanik urte behar zen, orduan izate ziren familia bez horrengo bezala, igual 6 seme-alaba eta lanik, esaterako ni 6 seme-alaba gara. Industria bazegoen lana, edo hemen forun bazego zen orduan, kanterak lanik harrizia tratesanak eta beste industri txikiren bat, baina gitxi, orduan, gizema baserri txiki. Eliza dago parrokiz, parrokia hori zelan hemen erromatarrak ikusten da, kalkulatzen dugu, lehenengo sigloan egon zirela. 100 urte baino, ez dakit, 80. urtean edo, holanik egon ziren, hasi ziren hemen erromatarran horrek agertzen da zehozer. Eta horri egon zen eliza bat, eta geroaren gainean, orduan forun bat, eta gero, ez dakit zenbaren sigloan, ez dakit 6. 7. edortik, eliza bat egin nuen hor. Gero, horren gainean, 16. sigloan hemen eliza du. Eta hori da parrokize betikoa. Oin beste eliza, hori da Franziskanoen komentua. Hori Franziskanoen komentua, ez dakit ziur zaten 1800 eta zenbategarren urtean edo, hemen, horreko kiben historia bat, Izarro negoziren lehenengo, euren komentu da lukizuen, eta Bermion negoziren beste komentu bat. Eta ziren konpontzen ondo, Izarrakoa Bermiokoakin, eta hemen etorri ziren forure, eta holako, ez dakit, txabola, ez dakit, gauze txikizen baten, eta orduan hemen egon zen famili bat aberatza, eta horrek eurek bera familize bizizan etzia doneutzen, eta eliza eiteko diru eman. Eta horrek, ordurik gora, konbentu hori Franziskanoena, ez dakit 1800 eta erromatarrak ametik egon zirela pentsate zuen, baina nondik hasi ziren horregaz, nire ustez edo, nire ustez, hemen izan da orain arkeologo buru, Mikel Unzueta, eta horrek esate zuen bere, amaitu zunien bere ikasketak. Etorri zirela, egin behar zuen, tesis bat edo zerbait egin behar zuten, eta berak lehenago entzute zeukezan gauzekin eta pentsa zuen hain forun egon gozala zehozer erromatarrena. Eta ziren horre Franziskanoetan, horren terrenoetan, zazuen, zulu batzuk egingo dugu zia zehozer agertzen da. Eta hain zuberte izan, lehenengo zuluain benien agertu zen horako zehozer erromatarren pasik ezati bete edo. Eta gero handik hasi ziren, egiten katak, eta topo bezen, aztarnakan berago, eta hori, zanoen dela 40 urte edo. 40 eta ez dakit, berak esatezu minio, enaz gogartzen. Gure gazte denporan, nik horrein 76 urte dugaz, eta gure umetan, bezen beste, arromerizek eta gote ziren, baina ikuste gendu zen, aurrezko batzuk egiten edo herriko zarrak, horretzako zarra ziren, ni baino gaztiago izango ziren orduan horrek. Eta beti niri guztiat hori, nozten horre zerbat gogo bat, ez da? Eta, nik gero hemen ezen egon inor hortarako irakasteko ez horanik ezer. Eta, urtetan izango zen, bideratzen da 75 edo lanik, Gernikan, etorri zen aparejadore Gernikara Bilboti bat,
eta bera dantzaria zen, dirri nitxe bat dantzan, edo gero gazte dien dolanik, edo itzomin, eta ere fundazioen elai. Eta orduen, guk sartu ginen elai taldean, foruko taldetxuek. Ni eta beste batzuk lortu genduen dantzan egitea, dantza genduen, bani soldaduzka bulta arte. Lehenago ni txistulari txistu ikasten eta txistu alderritxi hasi nintzen, dantzari baino lehenago. Eta gero, txistu jarraitzen nuen txistu joten elaikin, soldaduzkatik bulta etornetzen nien, eta gero, pentsatu nuen, forun egitea zehozer. Horregatik, 79an hasi nintzen, hemengo gazte batzuekin, egiten jota batzuk, eta horrezko batzuk, eta horrenik, eta gero, nola, zelaneko ikusi izan jentia basegola, talde bat. Eta horrein jarraitzen du. Taldeko batek zuen historia bat, 25 urte garrenen, eta horrein direz, 54 urte, horrein gurtien izango dire, 54 urte taldie, foru eta arratzu duenek, egin ziren, nire bederatziren eta 74 izango zen. Gernikek, hor lege bat, lehi Martí, edo ez dakitzen erabatzen ondo, urten Madrilen, zelan honen bizta bitente baino gitxeak barrezek, herri handi baten bultan dagozenak, anesianen direla. Eta honek foru Morueta, Korte Zubi, Nabarni, Zerratzu, Aixen Gizlen haute zen. Eta honek Gernikera batu bez. Gure borondateak kontra. Ni orduen, ez dakiz ematute, 17 urte edo horako baneko zen hori pasa zenien. Eta, orduen, esan egon, oin dauen hori harremanak jentin harti emez herri zen, dantzataldie, herri zen egozien horre problema beste barri zoko egin da. Nik uste dut, eskotan komentetan dotan, arren azena esaten, igual, dantzataldie izanien funda, amenkoak eta goak eta danak harti ginen. Eta horre problemak ia gaztien hartien metxo zin, esan egon bizaue problemarik. Eta, claro, 79 sortu zen, eta ia 70 bizen edoranik ia, hasi ginen ikitute bat, zer gaitik ez gara furu, Gernik ezen joan behar ganez. Eta orduen, hori ikitut behar dine, horre gonzan Bilbon, Txorierrika, eran diotonek Bilbok bere ganatu bazenak, horre gonzan desanezioko movimentu bat. Eta forutik, hasi ginen, ia albuerrizek aprobeten moditen badugu zen, foru hasi zen, ia lortzen dugun koordinadora bat egitie, eta atzera desanezioa lortzeko. Eta orduan, lortu zen batutie, aprobete batzar batzuk egin, eta honekin bai Bilboko egin zen koordinadora de pueblos anezionaz. Eta hortik lortu zen, azkenin 87 zen, lortu zen desanezioa. Eta erremeri arloan, egite ziren bi tokitzen jaizek zaterako forun parroki zaunduan, udaletxe zaunduan plaza, foru esate zen hori, eta gero San Cristobal, zuk ezagutzen duzu, Gernikatik forure sartzen eskerrera, goizen dago ermita bat eta anite ziren beste jai batzuk. Eta Baldatika da foru izatez herri foru, baina gero Elizaz Lumo, baina borro berezi da. Eta horreite ziren beste jai batzuk. Eta horretan zarragiz egotez. Bintza forun eta San Cristobalen zarragi mutilak eta jaizek egitzeko elkarte bat egitezen. Baina hori, esporadikoaz, urtien gauze bat egitezen gizak esan egite. Jaizek antolatzeko, batute ziren, igual hilebetarino edo, eta igual danak ez, igual ordezkari batzuk eta bitxe zuten, eta gero jaizetarako karte zen zarragi bat. Zarragi horrekin zer egite zen, zarragize zen egiten ardoz beteko behiago de bino. Eta aurrezku bat edo egiteik mazan, aurrezku bat, gero sokara, aterate zen
soka hori, amaitu diren, sartute ziren Zaragira. Zaragize, horren egoten zen udaletxeko atean. Horako toki berezize berentzako, baina herri egizienetan egoten zen. Eta hor egite zen, Zaragitzik ardagoa imitatezaken, horrezkon parte hartu duenari, eta sokarata diren eskari. Eta, claro, gero okitxe ben Zaragi bakotxak esaterako forukoak San Cristobalekoakin, Aizangizkoakin, Ariatzakoakin, eta ez dakite arratzun egoten zen, horrekin kompromisa bat. Izate zen, bertan egunien, jaizen egunien, igual arratzaldeko zazpiretan, ez dakit, hain arbola, Aizangizkoak, hain arbolien ondoan, eran behar zite ziren, bi pitxer ardau, igual, eta bestiri, beste arbolari igual pitxer bat, ja, eta, klaro, beste jaizi bueltak eran, Aizangizera joan eta Aizangizkoak forutarrari kompromiso hori ikusi zuen. Beha, klaro, horregote ziren gero beti trago batzukin pikek. Eta jairik erriztan egin bakorik oso bitzitzen pasatu ziren. Muretakin forutarrak beti fai. Eta nik ikusi dut San Cristobalen bai, neuri denporan ikusi dut herrizetan gaztiek ni baino zarroa ziren. Beti piken bat, zuek hau egin duen, edo hemen eta igual etxarron da egurren, eta zaterako pasate bazan igual funeral bat den izaten zen entirroa, kotxe fundebre eta zen egoten, da lepoan eraten zen. Eta baserrizetara, oin bidi dauz, asfalteta eta kotxi joan aldirenak. Baina lehen esan egoten, basabidik ziren. Eta igual bide txarra eta, paseko gara mendik. Eta ez hortik ez. Zebein pasatzen bada entierro bat, bide zorra edo geratzen da. Horrek egiten dugu, antecedente da markaten dugu, hortik pasada da, pasadire. Furu, nik entzun dudanez eta por bat ikusi dudanez aztarnak eta hemen indira bene. Orduen, forua da izena datorrela, hortik erromatarren foru bat egon zala hor, forum romano. Eta hemen orain Elizia dagoelekuen, hortxe toki hortan, agertu direz foro bat, plaza bat egon zanan aztarnak. Eliza bera dagoen lekuen, egin danien konponketa bat, behi zoru altza danien, hor agertu direz horma zarrak eta arkeologoak horren esanetan mintzet, han behien zelan dagoen portua izan zela, eta gero goizen forua. Eta hor dauz, zelan hau izan zela, hori, erreriz, besti izan zela almazena eta beraketan adeko zela. Dantza egiteko, ligatzeko ere izateza, dantzan egiteko pineska, ikarrak, ez da? Zuen dauko duzu hori, ikusi ez dakitaz, egin beste baina. Eta mutilak, neskaine, dantza eskatzera jote zen. Eta, erderaz, guk beti indugu euskera, baina Gernikarrak ez jakin euskera, nizta jakin. Euskera egiten duen bakarrik baserri txarrok. Eta bailamos da, no, kalabazak, eta beste baten bidik.